lo egiteko ordua iritsi da. Ta benga, denok lotara. Gabon, ondolo egin. Aizue, eta ipuia? Ipuia! Txano burritxo ipuina kontatuko izuet. Berriro! Beste bat! Bale, eguzki lore ipuina kontatuko izuet. Juhu! Aspaldian, Euskal Herrian, dana iluna zegoen. Eta jendea beldurtzen, gauekoen beldurtzen. Ze gauekoak etortzen zian, eta molestatzen zuten, itxuskeriak egiten zituzten, eta ez zieten pakean uzten. Ta orduan, erabaki zuten asanblada bat egitea. Eta asanbladan bertan, erabaki zuten Amalurren bila jutea. Ta hurrengo egunean, mendira iotzen, Amalur topatu zuten. Gertatzen zana kontatu zioten Amalurri, eta Amalurrek erantzun zien. Ai, zer despistatua naizen. Bihar aurkituko duzue erantzuna. Eta hoxe egin zuten, berriz mendia jaisten, eta hurrengo egunean, derrepente eguzkia agertu zen. Mundu guztia harrituta geratu zen, eta pospozik. Baina arazoa da, eguzkiak bakarrik 12 ordu irauten du. Eta gero agertzen dira berriz gauekoak. Molestatzen, itxusekeriak egiten, beti bezala. Eta orduen berriz, erabaki zuten beste asanblada bat egitea. Eta erabaki zuten Amalurren bila jutea berriz. Eta hurrengo egunean, berriz aldapa gora, eta hantxe Amalur zegoen berriz. Arazoa kontatu zioten, eta bera berriz, ze despistatua den esanez, esan die hurrengo egunean berriz erantzuna aurkituko dutela. Eta berriz aldapa beran. Eta hurrengo egunean, ilargia agertu zen. Mundu guztia pozik jarri zen, baina hori ez zen eraundu. Ze bai egunean eguzkia agertzen da, eta gauean ilargia. Baina arazoa da, etxeetan ez dago argirik, eta orduan gauekoak etortzen dira. Betiko gauzak egiten, eta beste asanblada bat egitea erabaki zuten. Eta berriz eta noski antzegoen gertatuena kontatu zioten, eta bera esan zien
Eta horregatik gaur egun ikusten ditugu Euskal Herrian, portaletan, eguzki lorean, espiritu txarrak esartzeko.